eta goizean, gero abisatu digute, ba, aukera baldin ba genuen ba, etortzeko eta etorri gara berehala. Kañamares anaia gara, Aroztegi, Nafarroako herri txiki batetik etorri gara. Eta, bueno, herri kirolan sartuta ibili gara azken 25 bat urte dola. Eta pizkanaka egin dugu ba, bai etxeko trasteak rekuperatu edo gutxienez ba, ateatzeko eta gero ba, lortu dugu beste batzuk. Gehienak etxekoa dira eta batzuk materiala oso ona. Gure atxuna... Mota desberdina dira ba, erabiltzen zuen oholak egiteko. Gero, bazegoen zerra txikiak, hau erabiltzen den Zierra San Jose deitzen zioten, eta hau zen ba, kaladora bezala, hau mugitzen da kortea, ba, dintzez, ni ikusi dut ba, eskuz egitea mai borobiliz bat. Eta biratzen da, eta biratzen da kortea. Gehienez 10 zentimetrokoa edola. Hemen probatzen da dena bere ala, eh? Ba, bai. Bueno, gero, ba, txukuntzeko, ba, hau txiko dizugu, gero, ba, horrenko gara guztaldi, eramango dugu, ba, horrak egiten. Ba, zalja bat ireki, eta huetaka edo iriekin edo zalgiekin eramaten zuten gorrak, eta gero huetaka zerratoki garian jarri, eta hain portzen zuten. Pedro Basun behak indako txantzilloi bat beste era batea zorroste zuan. Egin ase gazte erakizun du gazte. Egin ase gazte, ase gazte. Osondo, hotxe, geldik, gaztiro, gaztiro. Bera sakatu da behi, iri begarrik. Arlin bau da, bakarrik, balio duna zorrozteko tronza amerikanuak eta kanadien zigeta. Da, diamantez...